labur bederen hitz batzuk, gaurko elizkizun honek duen haunditasuna eta hitzaren aberastasuna hausnartzeko. Arimateako Jose pertsonaia ia ezkutukoa da evangelioan zehar. Jainkoaren erreinua noiz etorriko zai bizi zen judu zintzoa. Horixe esan du Lukasen evangelioan. Jesusen adiskidea eta hilobie eman ziona. Jainkoaren erreinuaren zai bizigera gu ere kristauok. Etorkizunean erabat gauzatuko den erreinu horren zai, baina dagoeneko gure artean den erreinu horren zai. Eta jaunari eskatzen diogu bihotz zabala bere erregetza gugan onartzeko, geure buruak aldatzen hasteko, geure buruak aldatuz mundu hobea egin ahal izan dezagun. Gaurko elizkizun honek hilobira arteko aste santu osoaren laburpena egin digu. Jesus Jerusalemen sartu da. Estena parregarria eman dezake, erregetzat hartzen duten bat, eupaka eta osanaka astotxo baten gainean sartzen ikustea. Baina gerta daiteke nolabait munduko errege eta jauntxoen eta handikien parodia bat. Jainkoaren semea, heriotzara doana, astotxiki baten gainean. Eta munduan itxurako indarrez bizi direnak eta zerbitzari izan beharrean herriari bizkar emanez agintzen dutenak eta aberasten direnak, hoiek dirudite haundiak. Haundiena gurutzean dagoenean. Jesuse gurutzean eman zuen bizia eta eman zigun dena. Eta gaurko nekaldiaren irakurpen hau hilobiaren zulo ilunean bukatu bada ere, guk badakigu pelikularen amaiera. Eta jainkoak bizia itzuliko dio. Eta bizi horretatik aberastuko gera gu ere. Jakin dezagun, gure haunditasuna jainkoaren seme-alaba izatean dagoela. Eta gure errege izateko modua zerbitzua dela. Aste santu on izan dezagula guztiok.